Bueno, laukote. Gustatzen gatzue musika, dantza? Bai. Baina dantza ez asko. Ze musika entzuten duzu? Entzuteko ohitura dakazu etxean musika? Etxean, kale? Ni etxean ez dut entzuten musika. Nire aita jartzen didana. Eta instrumentori jotzen duzu? Bai, ukelelea. Denok ukelelea. Eta ze gustatzen gatzue? Bai, asko. Gabonetan jotzen genuan Dindandon, eta orain jotzen dugu naranja de pepito. A ver, zer onda? Eta naranja de pepito ikasiko dugu euskeraz. Euskeraz eta inglés. Vale. Eta gero ukeleria aparte, besterik? Hemendik kanpo ez duzu ezabiltzate musika eskolan eta ez. Baina nire osabak Aitor Beloso daka ukelelea etxean, eta nire beste osabak dago Alemanian ere daka. Ukelelea eta gitarra. Claro, ukeleria hemen jotzen duzu, baina gero etxean animatzen zarete? Bai. Gabonetan asko zoiago. Bai. Ni 24ean irten nintzen lagunekin ukelelea ikutzen. Kalian, Eta gustatuko litzaizueke beste instrumentale bat jotzen jakitea? Bai, Gitarra. Ez. Ni gustatzen zait ere bateria eta piano. Bai, Ni Bienan egon nintzen museo batean eta hor zegoen leku bat instrumentoen eta hor jonuen pizka bat bateria eta nik gitarraz aparte ere nahi dut ikasi piano. Eta bateria pizka bat. Nire lehengusina bateria jotzen du eta nire lehengusinaren arreba ere bai ikutzen du beste instrumento bat eta nire itxitxe gitarra eta ni ukelelea egiten dugu banda bat. Honi gozue banda bat. Pentsako duzu izena? Bai, banda bat, izena pentsatu, asmatu abesti bat eta jaztako. Eta jazta, triunfan. Ni joaten naiz euskara. Euskal dantzak. Eta gustatzen jatzen dut. Bai. Ni etxean jolazten dut jazz dance, baina... Ni ikas nintzen dugu. Eta jazz dantzak zera? Bideojoko bat dantza egin behar duzula, eta izarrak lortzen duzu, eta puntuak ere. Eta zaila da, Bueno, batzuk dira normalak, beste batzuk errezek, eta beste batzuk estremoak, eta beste batzuk zailak. Abenduan egun genuen dantzan. Eskolan. Bakarrik oso. Iten dugu jaialdia abenduan eta ekainean. Erakusten digute dantza bat, eta jartzen dabe eszenario bat, eta igotzen gara, eta hor dantza egiten dugu. Nire arreba urren urtean, aurten gimnasia errimikarekin egin du, baina aurrek urtean egin behar du kaxakin eta gimnasia errimikarekin. Ni pasaden urtean egon nintzen kaxan eta endeban dantzako liseoan. Eta ze moduz da, inbeste jende aurrian... Ondo, pizkatu urduri, gaina gero ondo, oso ondo. Telebistan. Kontzertutara, baina magiaren. Zalantza eta musika. Joan nintzen nire urte betetze festarako ikustera el Mago Pop. Ni egun batean joan nintzen aitararen kontzertu batean. Ostras, nun? Bilbo. Eta zelako izan zen? Ni 25an joango naiz kontzertu batean. Guazeneko. Guazeneko. Bai, zuluk izan zu telebistan, bai ikusten dut. Ni telebistan.